Aia mona, ez nekien zer egin. Batetik, ez nuen bere aurrean neskak akatz bat bezala agertu nahi. Baina bestetik, hankak beldurrez dardarka nituen. Utzi pistola hori edo bestela, Anderenoari esango zioak. Hori da, azkenean, nik esan niona. Baina orduan Martinek irribarre egin zuen. Oso irribarre berezia. Hain ondo ezagutzen dudan mehatxu irribarrea. Isildu egin nintzen eta begiak lurrerantz jaitsi. Akabo, nire itxurazko ziurtasuna. Irribarrean, pistolak berak baino gehiago gukildu ninduen. Martinen menpeko bihurtzen bain ninduen. Eta bai, ziurazko amona, galdetuko diozu zeure buruari, zergatik mehatxatu behar ninduen Martinek. Eta batez ere, nolatan eta zergatik isildu eta gukildu nintzen nik. Eta nik gogorarazi behar dizut orain dela urte pare bat edo gertatu zena. Horritzen azara. Osaban Doni eta Aixea Mertxeren eskontza egunekoa aipatu beharko dizut. Nola joan ginen Bilbora familia guztia eta egun espezial pasaren nuela. Festa izugarria izan zen niretzat eta pozik ibili nintzen. Oberatzeko ordura lur zen arte. Hotelean nahikoa lekurik ez egoela eta gela berean lo egitea egokito zitzaigun lenguzu ina batzuei. Iñaki, Maixabel, Elizabete, Pedro Mari eta Martin bera. Hasieran ondo, barri asko egin genuelako, eta sekulako burko borroka izan genuelako, barrez lehertzekoa baina goizean.